erdiko ordu batetan ia 16ko portzentaia lortu da. Eta, bueno, nik uste ja esan dezakeula oso guztua gaudela lortutakoakin, eta guaindik gelditzen danekin, baina dagoeneko jende asko 3.000 gorak boskatu dute, eta jende ezberdin asko ikustea ere bai jendea ilusioak indatorrela, eta gure etorkizuna erabaki nahi duela, eta guia oso guztua gaude egunakin. Esan behar da, gaurkoa dala Zarautzen egindan mobilizazioarik handiena. Dagoeneko ja Araitzek aipatu duen bezala 3.100 pertsona inguratu dira bozkalekuetara, baina oraindik egun erdia gelditzen zaigu eta itxaropetsu gaude eta benetan bidean gaude egundoko emaitzak lortzeko. Beraz, alde horretatik oso gustora gaude eta gero sortzen ari dan giroa jendearen artean, parte hartzen ari direnak bai musika taldeak, bai txistularik batukadak, umeentzako prestatu dituzten zerak eta bat, denen artean ikusten da halako konplizidade bat, halako giro atsegina sortu delako. Lortu delako, denen artean giro sanoa sortzea eta baita ere noski eguraldiak ere zer ikusia badu guzti honetan.